un petit peu. Eta kanpoan gozatu nahi di, jendea bada jadani. Eta festetan santuak daude, katedralean bakari. Eta bigarren bertsoan gazteen bertso saioa espreski ikustera etorri zisten ikuslea izaren zisten. Bi bertsoetan zer sendi duzuen, kontatu barri duzuen. Lau gazteak beraz bi egoera desberdinetan ezarriko ditut, lehenean Jacques Foch plazara erori diren turista moduan kantatuko dute, eta bigarren bertsoan espreski gazten bertso saioa entzutera etorri direnaren paperetik. Baionako bestetara joan, eta batetik bedertzera, gaur nahi gabean iritsi gara, bertsolari. Bai genuen
Achibatuta Ezabeuchu Lechce mimen Bainan Gassuri Bechchularisa Gaussur Tideitsana Umer Gubeshta Ola Ezgubeite Emen Divida Yohane. Zer bat dihentute edo zentxorak
Shalom, Katula, Ogawa, Omlaha,
Egunerako Baionan aldatuko luketena.